Kaixo Julen. Zaro, zer moduz? Ondo, eta zu? Ondo. Bueno, pixka bat arduratuta ere bai. Arduratuta zeba? Arduratuta eta motibatuta artean. Badakitzatik. Aurreko asteko saio ikusi zenun, oinatin inkesta, eta ikusi duzu Euskaraldien badaukula zer erakutsi goen dio. Azkarra zara, gero izaro. Lanera. Hau bizi izaten motut? Hau bizi? Hau bizi? Hau bizi. Hau bizi? Bai. Hau bizi? Momentuan bizi. Hau bizi? Hau bizi. Idei pesta. Bai, zure bai. Bai. David, zer moduz? ¿Qué pasa, Jule? Ondo. Kaixo, ondo? Bai. Ondo, bai. Bai, euskeraz. Ez di atrebitzen? Hemen ningo deu. Hoi da, lasai, patxara. Bale, txoina, baina hasiko geha. Uste dezuguk kaletik edo zein topau eta lehenengo hitze euskeraz edo erderaz iteko badauzkola aurre iritzik prejuizioak badauzkola? Lehenengo hitze zuk zer egiten duzu, euskeraz edo erderaz? Bita derri horren, Andrea Estarminet eta... Eta nola erabakitze duzu kalekoz segun zeinekin ze hizkuntza erabili? Aurre iritzik edo badituzu? Euskaraz beti. Nik erderaz facilidade gehiago dut eta euskaraz behiago. Guk etxean dana, umetatikan eta hori txikia da eta orduan ohitura dakogu etxean horrela. Zuk euskeraz badakizu, baino jendek erderaz ingo dizu zuri normalen. Erderaz eta umekin euskeraz bizigat. Bueno, beste Orioko patroiakin naon, Nadetekin, umek asko gustatzen zaizkizu, esan dugu arraunlaria patroia eta Euskaraldin parte hartzekoa, ez? Bai, hori da. Bai, hori jo proposatu zien, normalen da amaikakoa osatu dugu, baina hori jo 14koa osatu dugu. Hori, traineru bat izango balitzake bezala eta nahi jarri die hau bizi bezala patroi modua. Hoi da, hau bizi eta patroi birrol nahiko garrantzitsu ez? Jendek zure agindu jarratzeikulako alde batetik, eta zuk euskera zingo diezulako bestetik, ez? Bueno, hemen geratu gara, Soalduzeko gaztetxearen aurrean. Uste dut ordu batzuk sartuta bazarela hemen, ezta? Bai, asko. Ordu asko sortu ginen, bai. Gazte denporan. Bai, asko. Zebiltzen zinaten, kontzertuak eta antolatu Kontzertuak eta denbora pasa, eta bai barran egon nuen, eta, bueno, asko ibili ginen, bai. Eta, begira, euskara daukagu saio honetan gaia eta okurritu zaidana. Ez dakit zein zen Soalduzeko gaztetxeko hizkuntza garai hartan. Garai hartan esaten gunean ez dakit ze urte ziren. Ja, Duela? Gu urtea. Bai. Urtea asko paso da, 20 urte... Duela 20 urte? Bai, duela 20 urte eta, bueno, edo geixa, igual, bai. Hizkuntza erderaz, dana erderaz. Oin dala, ez dakit, guia ez gara hemen ibili, orain ja euskeraz. Orain euskeraz, gehiago. Euskaraldia bertan da, ni, hemen nago ni, goiz arratz eta gau, hau, marabilena, biziala sortzen da. Zure zaletasunetako bat, derrigorrez arrauna izan barko du, ez? Bai. Pasioa, Orion, arrauna. Bai, azkenen hori txikitatikan zartzei guen gauza bada eta hasi nintzen gustatu eta ja joa hori 13 urte. Eta patroilanak ite dituzu, nolako die patroilanak, ze ardura, ez? Bueno, bai, azkenen ni horta ohitu naiz eta baina bai, gustua egiten gauza bada eta beti erabiltzet euskera.
Zu, begira, nik banukan horrelako aurre iritzi batero, pentsatzen nuen, ez dakik, gaztetxeen bueltan, euskara izango zela horrela hizkuntza, ezta? Soal luze baten, baina ez orduan gaztelera gehiago egiten zen hemen. Bai, lehen bai. Bueno, beraz, zuri euskararako hori, grina hori edo, gerora etorri zaizu? Euskara ikasteko gogoa eta zera, geroagokoa da. Geroako, bai, bueno, ja, umeak, Izan zen nituenean? Hori, ja, bueno, aldatu da burua, eta, bueno, ja, uste dut, ja es hora de que nos entendemos en euskara, bai. Kostatzen asko, baina, bueno. Baina saiatzen zara? Bai. Osea, gu gea talde bat, beti euskara zite deuna, eta naiz eta aurreko demoraldin izan genuen Galiziko neska bat, eta ua, osea, etorri izan, eta bai, berekin igual hitz egitezu gazteleraz, baina gero orokorren talde handin euskara zite deu. Eta, klaro, azkenen ni ohituta nago, arrauneko edo patroi juten naizenen beti euskerazko gauzak erabiltza ditut. Eta nahi zai gaite zait, gauza horiek danak erdera zitia. Aginduk eta gauza horiek. Euskeraz pentsatzen duzu momentutik erdera pasatze hori zai izango. Hori da, azkenen dia agindu batzuk beti euskeraz ikasi dutenak, eta zango nuke erderaz ez dazkitenak nola esan. Eta gainea ezate baldin baitut danak parriteie. Porque azkenen raru egite zaien gaztelera zitia. Orduan, hori, normalen etortz baldin bada kanpoko bat, bai izate jo, gauza basiko batzuk euskeraz, zenbakik, azkenen kontatzet 10 arte. Gauza horiek, gero, beste, ez dakit, askotan izate igual bizkarra, bizkarra zer da, pixkat, hori, konparazio horiek itezkileu eta gauza horiek ikastitu. Gero igual estropan eta hola, pinganilloa ematet, entrenatzaileak entrenadorekin hitz egiteko. Eta beak ematezkita aginduk, eta beak askotan igual daka joera gazteleraz izateko gauza horiek. Eta ni igual esateit, eta igual erderaz esatet. Eta gero nire burua telebistan ikustetenen esatet, hori alun euskeraz esan, baina momentu zaudenen izango da baita, ez? Gaina zu horten txiontzare eta derrepente kambio egin barra izatea zuri esan dazuk abota, ez? Bai, hori da, igual esatezki da, San Juanek ateatzezkigu ez dakizen bat. Eta hori, igual esateit 7, nik hori izatet. Hemendik etortzen dena bota, ez? Hori da. Izaia zein da zure historia pixka bat, euskararekin lotuta eta ez dakite eskolan zer ikasi dute zenuen edo... Zein da pixka bat zure historia euskararekin lotuta? Eskolan beti erderaz, gu herri eskolan egon ginen ikasten eta bueno, gero Bergara joan nintzen eta hor gai erderaz eta euskara sumun 4 urtera, bai, 4 urte. Duela 4 urte urten daia bastante positibo, ez? Erabaki zenuen euskaraz ikasi behar zenuela eta horretan jarri behar zinela. Bai. Raune orokorren mundu euskaldune da edo ez? Bueno... Denetik egon gara, ez? Bai, denetik handago, azken segun zer herritan daola, baina orokorren bai, baina bai daudela hitz klabek erderaz izateianak. Famatuan akaba bat, akaba, nik ez dut esaten hori, baina eta gero bai taldetan igual ez diain euskaldunak danak. Gure blokia bai da euskalduna, baina gero igual bestetan daude igual kanpoko jende dianak eta horiek hor zailago izango da baita integratzea, ez? Bai, hori da. Bai, hori da. Azkenen, nahiz eta jarduera fisiko bat izan eta indarra erakutsi behar, komunikazioa derrigorrezkoa da. Bai, hori da. Eta igual hemen irresuitea euskeraz, igual ez dakit adibide bat emateko, edo Bizkaiko talde batekin konparatuta. Guk hemen beti euskera gehiago jotze deu, gaztelera baino. Ontxe goiaz, euskaltegira, bai. Zazpiretan, gaur da lehenengo klasea. Ikasturteko lehenengoa. Lehenengoa, bai. Eta zer moduz daramazu? Bueno, nik uste du, ondo. Urte paso dauta, altera nuen A2,
Eta, bueno, urte honetan B-bat atera nahi zen dut, ezta? Bai, hori da. Eta zu, arraunlari eta, patroia izatetik aparte, irakasleare bai bazea, ez? Bai. Eta hezkuntza pentsatzet baita garrantzitsua izango dela, ez? Zuri irakastea eta irakaskuntza hortan euskera barne izatea, ez? Bai, hori, azkenen gure juntatze geranen da hola, gu beti behaiekin euskera zite dugu, erderaz ez dugu iten. Oso, ondo, juntatu gara hemen gaztetxearen eta udaletxearen artean, dago, hortxe dago, Euskaraldia. Bai. Pankarta bizitzeko prest. Eta, hori da, arrazoia hor zurekin elkartu izanarena. Bai. Ze 11koan, Soraluzen, zeu ere bazara. Bai. Belarri prest moduan, ezta? Belarri prest, bai. Zer dela eta erabaki duzu pauso hori ematea? Parte hartzea eta belarri prest izatea eta... Bai, hori. Zergatik? Zergatik, harrapatu zituzten da... Eta, dana aurrera, venga, todo pa'lante, bai. Laguntzeko prest. Bai. Gehien bat ite dugu erderaz gurasokin. Igual... Ez dakitenen edo. Bai, hori da. Eta, anekdota modua, herriko beste 14ko bateko belarri prest bat etorri izan lehengon ludoteka eta esan zian, ginean bilok erderaz ite, behai errexo ite zaiolako, eta beste batek esan zigun, baina zu ez altzaude Euskaraldian. Eta esan zion, bai, eta saiatu ginean euskera ziten. Beak esan zian mantxo iteko, eta hori. Hoi, azkenen jendea badaola prest, ez? Eta ariketa honek erakutsi daikena da, igual espero ez duzun pertsona batei euskera zitia badago, ez dela, nahiz eta gero beak ez erantzun, ez? Bai, hori da. Zuen txapatxoa eta eraman beharko duzu, zu hariko zara esaten jendeari zuri euskera egiteko, ez da? Zu nahi duzu jendeak zuri euskera egitea. Bai. Ni hobeto hori, jendea euskeraz, eta ni poco a poco eitzin ja euskeraz. Hori da. Badukazu, horrela, ingururik euskaraz aritzeko, entornorik badukazu euskaraz aritzeko, ez dakit, lagun artean, etxean... Las costumbres son muy malas eta niri beti, por mala suerte, beti erderaz. Bai, nire emaztea da euskalduna eta baina beti erderaz. Ja aldatu da hori, bai. Eta agian semeekin ere, nahiko duzu ez da euskara egin. Ez da zentzu diren zure motivazioak apurat euskaraz ikasi nahi izateko? Motivazioa da ni hemengoa naiz eta euskara bizi nahi dut, hori da. Euskaraz badakit, kontestetan, baina euskari bizkaitarra lengua. Zini gaztetan euskaraz egiten aman nire aina damaz, eta nire diaz bai. Baina Euskadiko euskeria, ezoengo euskeria. Durangoko bizka. Eta hemen etxe atrebitzen Durangoko eitea? Diferentie da Durangokoe, oien horrezo bizinaz, da horrezo eta Durango diferentzia duke, Horiotik aterata? No, juntezean, hori da... Extremadura gute mara ez, alperrikan euskara ditzen dira, ez di enterateko inorre. Ez dakit zergatik handan. Nik uste betitan ikan, euskaraz ez dakit orduan, eta automatikoki erderaz ateratzen zaigu. Eta ni badakit, Maria Antonia badakit euskaraz, baina ohitura daukat berakin erderaz hitz egitekoa, hori da. Eta hemen, segun zeini, ez dakit, edo bigote ikusi edo alkandora batekin ikusi, eta duda egiten dugu edo euskaraz egiten dugu. Hori ze tipu ikustezun, hori errelatikoa da oso. Beti erderaz, automatikoekin erderaz, beti erderaz aldea. Gerienetan erderaz egin, asmatzezu. Hortxe zure semia, ez da? Bai. Hor dago Nar. Kaixo Nar? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo? Bai. Gaur zure aita da, hemen protagonista. Bai. Azkenean beha belarri prest izatean, txapatxo bat eramango dut eta ari da esaten mesedez egidaz euskeraz. Bai. Eta hori ez dakit nolako izango dan zuen dako? Bueno, saiatuko gara, gure lana egiten. Zer bestela nola da zuen harremana, orain arte? Aita eta seme artekoa. Euskeraz eta erderaz, baina
Bueno, gehiago erderaz, baina... Amaren laguntasuna eta ere izango duzu, Bai, eta anai txikixan, bai. Danon azkenian. Ze ama, bai, zuen artean, ama eta beste bi semen artean bai egiten duzu euskaraz. Bai, beti euskaraz itxego. Eta egun baten azkenean lortuko du bere helburua, ezta? Zuek euskaraz Nik uste dut, de eso se trata, bai. Bai, lehenengo izango da gaitasuna hartzea, ezta? Pixka bat zuk ikastea eta egin ahal izatea. Gero, ohiturak aldatzea ere horre izango da pixka bat egin beharra, ezta? Bai, hori da lo más difícil, ez? Aldatu hori... Ohiturak, ezta? Ohiturak, bai. Nik jendiari eta jendiari neri, bai. Eta, bueno, nik uste dut, poco a poco, aldatu. Egatuko zarete. Hola, Txaldeon. Apa, Iratxe. Hola. Nahet, ekarri gaituzu ludoteka, Iratxe egin ez? Iratxe zuzea bere, lankidea ludoteka hontan. Bai, hoi da. Konta pixkat zelan egiten duzuen hemen, o ze ritmotan ibiltze zaten? Honea etortzea arratzaldeen eta hori hasieran umeek etortzen nahi dira ordu bete eukitzegu libre sartzen juteko. Eta gu bitarten gauzak aurreatzen da geroko ekintza prestatzen egotegea. Eta hori, gero ekintza aurre ateratzen deu, da holaxe. Atxalde guztin eta urte guztin zehar egote zateo? Udaran itxite deu, eta gero arratzaldetan batutan dutega hemen, eta bestan gaztelekun, sartxio gin. Eta pentsatzen txoko diferentek eta ikusitut gauza ezberdinek antoloko dituzuela, ez? Umentzako? Bai. Txoko hauek alare dira askotan denbora libren behaiek aprobetxatzeko gu gero ditugu ekintza diferentek, sukaldaritza eta hola. Gero gusta ez askitzen nolako. Ume gustatzen zaizkien gauzak eta zu ere pentsatzen ez? Hainbeste denbora umei dedikatzeko? Bai, gusta ibiltzera gure saltzan. Opa, Julen ikusi, hemen dago Egoitz. Hobre. Apa, kexo? Eixo, zemuz. Txaldean, sondo. Hau da, esaten zenidana, zurekin beti euskaraz egiten zuela? Bai, beti euskaraz, bai. Beti euskaraz. Eta ni, bueno, pizkat, bai. Saiatzen zara, ezta? Bai, hori da. Nondik ezagutzen duzu elkar, Egoitz? Bueno, batez be, nik kazetari moduan lan egiten dut hemen, Pilpilean herri komunikabidean, eta bera korrika ibiltzen da, lasterketa askotan, eta martxetan, eta mendixan, eta hola. Eta orduan, guk itxen dutxeu jarraipena herriko korrikalari xeri, eta berari, bai. Eta orduan batez be hortik ezagutzen gara nik uste, ez? Bai. Deitzetik nik abertzemagarren geratu zaren, eta hola. Bai, hasiko gara hor, bai. Bai, batez be hortik. Korrikalari orduan, Bai, pizkat, bai. Non zebiltzen zara, herrikoietan eta, edo... Bai, herriko lasterketak eta, populares, ezta? Bai. Eta Egoitzek euskaraz egiten dizu orduan, eta zu eskertzen diozu hori euskaraz egitea, pazientzia izatea, laguntzea... Egoitzekin oso fácil, es muy fácil hablar. Oin ez, baina... Orain ez, kamera beti gauza zaildu egiten ditu. Baina oso erreza da, eta berak nirekin beti euskaraz, eta da super ona. Niretako oso ona da. Euskaraldekin lotuta, hori honen da pentsatzen gehien txonak denak ez balen badi euskaraz egin gutela, ez? Edo, odenetiak ez, Borroka handu hemen asko izitegu behaien artean gaztelaniaz, da kostatzea gu demora guztien euskera, baina, gu saiatzea gu euskeratik kanpoa gutxi, kaski moldatzea. Hombre, nahi badugu gero eta jente gehiago egitea euskaraz, eta gero eta jente gehiago eukitzea aukeran euskaraz itxeko, gaupe alegin batin beharra dako, batez be zabaltzeko. Eta konturatzeko, euskaraz ikasten da bilen jentiak bihar da dela, bere hizkuntza prozesu hortan garatzeko bihar da dela euskal hiztunekin harremana eduki. Eta neuk ja urte batzu baroiat euskalgintzan, eta egisa esateko intxe arte, igual ez dut euki txip hori euskaraz ikasten da bilen jentiakin euskaraz itxeko beti. Behin ulertzen da benien eta berak nahi bada euskara zein, ia pixkan obera esku dago hortan saiatzia. Eta egisa zen, oin hasi nahi zenetik pixkat ulertzen da jentiakin eta batez be ikasten da bilenakin euskaraz itzen, egisa zen gozatu beharrak hartzen dira, ze ikusten duzu beste personiak eskertzen dutxula, nobera eskertzen dau, bera itzen da bilen alegina, eta holaxe guztua. Euskal Herrien txoko askotan gertatzen da, umek elkarren artean, gehiago sentitzen dilako, edo gaztelania jotzea, eta euskara alde baten duztea, eta gero igual puntu batetik horrea berriz euskara jeltzen diotela, ez?
Nik uste eta asko dela, guraso asko daudela gaztelania zitzeiteuenak eta umek horta hoitzeia, eta gero behaiek euskera, beste guztik euskera, behaiei euskera zinberren, baita ere badena gazteleraz, da denak gaula xeteuen. Nik uste ikastoletan da bai hola, azkeiteuela gaztelaniaz aparte. Eta irakasleek baita pentsatzez, zuek bezala, monitoreak edo bezala, esan barko diela, ez? Gainen egon da, euskeraz itzazu ez, azkenen, ikasten balin badi erderaz gu gaizki gabiltz. Bai, nik uste dut. Nik uste dut Euskaraldiak ekarri lehikela euk esan duan kultura edo elkarbizitza berri hori lantzeko modu bat. Kultura berri batera pasatzea hiztunen arteko harremanian. Gaur egunean ikuste hori gertatzen hasikia dagoela, elkarrizketa elebidunena eta dagoeneko. Euskalgintzatik aurretik egindalako lan bat eta bar, hori zabaltzeko, baina Euskaraldiak emongo da bena da hori normalizatzeko aukera bat. Normalizau, komila tartian, behintzat, jentiak ez da bela ikusiko hain arraro, pertsona batek euskaraz itxia eta besteak gazteleraz erantzutia. Behintzat, transizio urte batzutan, bate daki. Oso ondo, euri ari zaigu izaten aterpera joan behar dugula, egoitz, hemen harrapatu zaitu horrela, bote pronto, eskerrik asko. Bai, seguri eskerrak. Beste haraka. I eskolara. Bai. Eskolara, venga, eskerrik asko, bai. Nahet, patroia, erakutsiko egazu pixkat arraunlarik eta nun entrenatzen ez da saltxoko dugu? Bai, area jongo geha arraunetxea. Bai, zezuk entrevistak eta inbarra izango itxuzu ez, irrati, telebista eta deneako. Bai, irratitako eta hori, azkenen egite izan, baino gero urten zeharrite dugu azeteko ligakok. Eta horiek, nik horiek izti egiten ze erderaz da eta nik ziratik handakatzen dut ez detela ingo erderaz eta orduan horiek izti egiten. Baino, eta gero badi eskontxan da hola, haiek egozein momentuan juteia eta erra egiteizue. Eta beti izatete euskeraz bali bada, bai erderaz ez dekingo. Hoi da, jarki. Bai, hau da, Zoruzbeko proiektu handeria eta hemen dago konteiko. Deneako balio dugu da, Bai. Haupa, kaixo, Zaldeon. Zaldeon, zer moduz? Zer deu? Hau Iñaki izango da? Bai, maizua, bai. Zu irakaslea. Bai. Eta hau zure euskara eskola, ikaskideak eta bar, ezta? Bai, hori da. Hemen egingo dugu euskara ikasti. Hori da. 4 urte zabiltza hor, ezta? Bai, uste dut 4, ja. Bai, laugarna izango da segurenik, bai. Urte honetan, B bat atera edo... Saiatuko da, asko ikasi du, Bai? Bai. Eta urten saiatu behar dugu hori, maila hori ateratzen, B bat ia ateratzen duen. Eta nahet dezue patroia. Hoi da. Zemuzko patroia. Ona esan berko dugu. Bere aurren ona esan barko, ez? Bai, herrieta eta asko itxe izu, edo buia bintzat Buia iteu eta ja oituta gaude, egia esan. Beretikan oso gertu harima zaude, belarria jartzen zaizu, baina, gero danak aitzeko trainerun ondo etortzea. Zuri nun tokatzen zaizu? Segun. Segun izaten da, ez? Aldatzen jute zate. Hoi da. Euskaraldin barruko programan, ze nola hitz dezu zuen arten? Gure arten beti euskeraz, bai entrenariak igual esplikazio batzuk emateko erderaz hitz egiteu, baina gure arten beti euskeraz, naiz eta kanpoko jendia etorri. Etzate denak euskaldunek? Aurtengo ekipon bai, baina izan ditugu galdiziko jendia, baina minimo batzuk ikasi mersan dituen. Zenbaetek euskeraz ditu beti. Zuek arraunlaritzate, baina neskak pentsatzet hor ezberdintasun ere notatuko ala ezakit herrin badagoen ezberdintasunik neskan talekoa izan o mutilen talekoa izan. Gero ez da desberdintasun gutxillo dago, nik uste eta aurrera pauso iten nahi alare bai zentzu hortan. Aurten bestek beste, Donostiko Kontxako banderan, premiok igualak izan die. Hoi da, bai. Olako pauso garrantzitsuk izango die, ez? Eskabi marko die, aldarrikabi marko die. Bai, eskatu bai, baina pixkanaka, azkenen emakumen araunare ez di joain beste urte praktikatzen nahi gara, orduan, pixkanaka. Zenbat urte, dara matzatzen zuek? Ni
8 urte hola. 8 urte. Bai, trainelua hau eta 10 edo. 10 edola. Eta beti elkarrekin ibilizate. Bai, gu bai. Da, ia aizpak bezala zate horren, ez? Aurtengo demoraldi dagokionez, bigarren postuetoko zize, ia beti. San Juan Darrakor beti goran, eta ezin, batzutan segundu karreskatzen jun bai, baino, ez? Ba, bai, egia esan. Hortan, beti bigarren gorra izan da, baina polita izan da temporada egia esan. Bai, valorazio nahi ten duzu, Bai. Zazpiak jota etorri gara, zazpietan izaten duzu eskola. Egun dena lanean eta pasata, gogorra egiten da? Sakrifizioa edo gustora egiten den lan bat? Ez, gustora etorriko naiz, bai, oso gustora eta, bueno, da por un... Motibo hon bat, ezta? Motibo handi bai. Bueno, alegina hor dago, ez da inaki, saiatzen dira, hori da, meritua badaukate, lanetik etorri eta gero, ordu hauetan, 2 ordu terdi egitea, badaukate nahikoa meritu, bai. Bueno, zenbat ikasle dituzue? Gaur da lehenengo klase eguna eta oraindik jendea falta da. Hemen izango gara 11 lagun eta, bueno, maila pixka bat diferenteetako jendea etortzen da. Eta orduan, talde bakoitzak egiten du bere lana, talde bakoitzak bere mailari dagokion lanak eta egiten ditu. Eta, holaxe... Maila diferenteak, pentsatzen du, gero, helburuak ere bai, ez da batzuna izango agian gertuko komunikazio hori, etxekoekin, lagunekin, jarreteko, beste batzuk beharra agian izango dute titulua lortzeko. Bai, batzuek etortzen dira, inolako, ikastearren, beste batzuk berriz etortzen dira, agiriren bat behar dutelako, tituloren bat behar dutelako lana dela eta orduan etortzen dira, helburua, titulua, batez ere, ezta? Baina ez daterako, Davidek ez du izan orain arte, titulua bakarrik ikasteko etorri da. Baina, lehenguan bota nuion namua eta, pixkat helburu lortzen dugun, bat hori ateratzen. Bai, a ber. Agian hortzimugan jarri eskerolako helburu bat, beti motivazio bat, ez da? Motivazio bat izan daiteke. Hala ere, ez zaio asko importa, atera edo ez zaio asko importa. Nahi duena da ikasi. Ikasi, hori da, lehenengo helburua, hori da. Bueno, eta aurten Euskaraldiko 11korako ere, izena eman edo deitu diote eta bait esan du. Bai. Ez da implikazio bat erakusten du eta gogoa, ez da? Bai, gogoa, hori ala da, erakusten du gogoa. Eta giro horretan bizi dira etxean ere, eta pixka bat, zure emazteak euskaraz nahiko txukun egiten du. Baina ez hori da, aldatu da... Hori da, ohitura aldaketa nahi dute lortu etxean eta euskara izaten den hori da, euskaraz bizi. Oso ondo Iñaki. Eskerrik asko eta jarraitu eskolarekin. Eta David, zuero, bai, eskerrik asko. Hor gurekin izateagatik. Eseri eta, ikasi. Beti erderaz aldea. Eta nola erabakitzen duzu, honei euskaraz ingo diot, honei erderaz? Bueno, bai. Batzutan bai, depende. Depende. ¿Depende de qué depende? Pues depende de cómo habla la otra persona, así me defiendo yo. Gero, umekin babale pixka, baina gero urtik arroea gutxi. Gu lehengo euskera atakau. El vasco de antes, no el de ahora. Da, oingo euskeria barria... Barria ez, bakoitza... Nik ez dut daitxe, guarda zoraku. Oine aterpena esan da? Aterpina. Hanik, horako gauza batzuk badakize. Komuna ere, eskuzagoa eta gauzok ez da? Beti, sarte horiek erderia, ze facilidade gehiago dokat. Listo, hori zan. Eskerrik asko. Ta ine, bizkaitarrez ere ulertzen duta. Gaizki baina. Opa! ¿Eginen dugu euskaraz? Yo contigo, pero si no sé, joder, que me da latxa. Nik ez dakit. Nola ez dakizula? Ulertzen duzu, ezta? Bai. Orduan, nik euskaraz eta zuk nahi duzun bezala. Hau bizi? Belarri prest. Belarri prest. Pero es que no sé hablar. Que es que me voy a equivocar. Belarri prest. Ziural zaude. Nik ez dakit hitz egiten. Eta zer ez alduzu
Guazen biok euskaraz, eta zu ere bai. Guazen biok euskaraz, eta zu ere bai.